Bueno, egin duguk Luisekin elkarrizketa, sakona, goxua, eta hoen datorkigu pixka bat partaide berriak kin egoteko eta hitz egiteko. Idoia eta Rakel, bi partaide berriak eta jak testiguak, Luisen testigua pentsatzen dula jasoa. Idoia, zein izan da nolabaiteko testigo hori, lekuko hori jasotzea eta Astigarte elkarteak berrosatzeak edo egituratzea? Bueno, esan behar da Luisek zazkala oso ondo eziak bere ikasleak eta egia esan testigua ikasleen aldetikan etorri da, Luisen aldetikan ere, eta ikasleen aldetiko. Hor talde bat gelditu zen, azkenean, benetan arte ikastaroak jarraitu nahi zutenak, eta Luisen laguntzarekin hasi zian irakasle berri bat bilatzen, eta derrepente iritsi zian neregana, eta bilera bat egin genuen, nik uste dut, eta planteatu ziaten zeintzan behaien dinamika, eta nik esan nuen, nik agian beste dinamika badaukat eskaintzeko, nahi badezute probatzen dugu, elkar ezagutzen goaz, eta gustatzen bazaizue eskaini aldizue dana, aurrea. Eta pixkat hola hasi nintzen, beraiek pixkaterak utzi ziaten ordura arte zer zakaten eginda, nola egiten zuten lan, eta hortikan abiatuta hasi nintzen pixkat, planteatzen, nire modua edo nik ikusten una momentu hortan taldeari ondo etorriko zitzaiona edo beharzuna eta gaur arte, gero 2 urtetara Rakel sartu zen, ze hasiera batean helduen tailerrakin bakarrikan hasi ginen, zeuden haurrak, baina ere bai helduen tailerrean txertatuta, eta ikusi genuen momentu batean igual ona zala bi talde horiek ere separatu, eta aurrekin ere beste dinamika mota bat lantzea, eta 2 urtetara gutxi gorabehera Rakel sartu zen, eta hasi ginen elkarlanean. Idoia, konpromiso handia izan ere, 25 urte bete zenuten lengurtian, gu aldizkarian ez ginen kontuatu eta ez genuen jaso, beti gustatzen zaigu elkarten 25 urte edo 40 biltzea, aurten bilduko dugu, aurten aldizkarian zuen egitekoak eta danak, baina 40 urteko ibilbidea zuentzako ere ardura, ez? Bai, egia da, azkenean talde berri batean sartzen zanean eta holako urte pila lanian ibidean talde batean, kasula, ardura, pixkat etxaten du. Ez, ni guk eskaini aldegunan nola edo balio duen edo izan daiteken. Baina, azkenean guk ere hezkuntzan urte batzuk ere bagenera ematzen, eta oso, biak ere, uste dut oso arte derretatik atera eta nahiko gazte hasi ginalare bai lanian, eta, nik uste dut, gogoz, ni baintza gogoz hartu nun. Batez ere ikusita taldiaren grina, da talde bat, gogo asko daukana, beti da ona dispuesto proposatzen diozun guztia egiteko, eta hor, klaro dago, naiz eta igual dinamika berdinak landu ditugun, desberdinak ez, Luiseko zerbait txertatu diela, ez? Osea, artearekiko grin hori eta hori kristona da, ez? Olako talde batea iristea, irakasle bezala opari bada. Ze ondo. Rakel, zure txanda. Idoia hildoa jarrita nolabait ez zara zerotik hasten. Ja, badago hemen tradizio bat, talde baia urte asko daramala, eta gure aldetikan berrikuntza handiena izan zen hori aurren taldeak sortu eta bultzatu, eta gaur egun, nik uste dut 5. urtea dela, Astigarte oso populazio gaztea daka, aurra asko daude, eta orduan... Asko esaten dezunean, kopurutan zema zeate edo zema? Gaur egun 24 aur daude, eta izan dira gehiago ere bai, Esan nahi dut horren herri txikia izateko, osea, aur populazio handia dago. Eta hori ematen du aukera, txikitatik, zaletasuna azaltzen duten aurrak nolabait lagundu beraien garapenean, eta horre sortu daiteke afizio eta lanbide edo horro bide bat garatu, lagundu, jorratzen. Horren inguruan galderatxo bat, etortzen diren aurroiek askok etxetik bultzatuta, gurasoen zaletasuna dela eta beste batzuk gogoz.
Gehienagoko gogoz etortzen dira, bai. Ja, eskolaz kanpoko jardueratan normalean aurrak gogoz etortzen dira. Askok lagunak dituztelako, bueno, horre lagunak ere importanteak dira, baina aurrak, bai, gehiena... Jarraitzen dutela, badira aurraia, 2-3 urte... Bai, badaude aurrak hasieratik daudenak. Eta hori, bueno, eskolaz kanpoko jarduerako nik uste dut abantai bat badela guretzat, guregana etortzen diren aurrak gehienak gustuko dutelako gaia orokorrean. Leheno komentatu dugu gazteak, ez? Aurrak, helduak ere badaude hor gazteen inguruan, astiarran gazteri asko dago, eta pixka nola ze asmo hoien gana iristeko edo ez, ikusten ari zarete pixka poliki-poliki nola baiteko saletasuna ematen ari dela edo? Bai, nik uste dut berpiste bat izaten ari dela, oraindik ez dela oso nabaria, baina, bueno, ez bakarrik hemen, Idoia eta ni beste, bueno, zonaldetan ere egiten dugu lan, eta, bueno, badago berpiste txiki bat, nik uste sumatzen dela. Oraindik adin tarte hori, bueno, bada utxune bat oraindik, ez? Nik uste ere dela azkenean dinamika hori ere bultzatzea, aurrak dinamika batean bultzatzen badituzu eta ohitura batzutera azkenean lortzen duzu gazteen talde bat ateratzea. Guk urtero eskaintzen dugu. Oraingoz ez dugu lortu ateratzea, behar dezulako ikasle jakin bat, baina bestela ematen diogu aukera hemen helduekin egoteko gaztei, hemen badaude pare bat gazte. Eta nik uste hori dela alde batetik gure lanketa, eta pixkanaka. Gero, benetan, arrakastatxua izan zen, oen dela gutxi, Astigarran aurkeztu zen emakumeen historia, Astigarrako emakumeen historien inguruan liburua. Zoragarria, benetan, jendetza, konteniduaz, sarelana esan ditut, herriko talden askoren parte hartzea zegoen tartean, bai Astigarrantza, bai Goldea, bai Marri, bai taldeak, eta bai zuek ilustrazioen inguruan. Benetan, ze importantean den konektatzea herriaren sarearekin, eta askotan herriko elkarteok bata besteari ekintza bat bateratzea, zein darra ematen duen, eta horrek ere oihartzuna ematen du ere bai, ez? Hortan, benetan, kanpotikan bizitutakoa, zorionak, zer lan politia egin duzuen horretan, eta, desde logo, aurrera segitzeko merezizue, herria txalotzea zuen lana, eta, zuen hitzetara gaude, azkeneko mezua eman nahi izan eskero. Bueno, ez dakit, animatzea jendea hurbiltzea, probatzea behintzat. Guk, klaseak aparte, joan den urtetik hasi gara beste eskaintza batzuk egiten, masterclass edo tailer bereziak deitzen direnak, nun gonbidatzen ditugu artistak, 3 orduko saioak izaten dira, beraien lana ezagutu eta lan praktiko bat egin, beraien begiradapean, horrekin hasi gara eta gure asmoa da klasetara ez mugatzea eta gero guztiz irekita gaude edo zein herriko egitasmoan ere gure parte artistikoa edo irudiarekin zerikusia duena aportatzeko edo. Oso ondo. Eskerrik asko. Bai, zuei.